guk Sara ezagutzen dugu lehenengo bere lanagatik, personalki ezagutu aurretik ni behintzat, zure musika ezagutu genuen. Eta gero koinziditu izan dugu, ez dakit, elkarrizketaren bat egin. Bai, Hendaian. Hori da. Nik han ezagutu nuen lehenago, pertsonalki zu ikusi zaitut askotan personaje publiko bezala esan dezakegu, biak, eta gero egia da, koinzitu genuela sormen movida hortan, baina proiektu ez dut inoiz ikusi, oraingo hau. Así que gogo pila batekin egia esan, bideoak ja txekeatu ditut, eta bai ikusi ditut reel asko adibidez zu pasatzen ari diren irratian, ez? Pasatzen ari diren gauzei erantzuna ematen, eta iruditzen zait oso beharrezkoa, así que gogotsu ikusteko. Hitz esan hasi zen, Gasteizen hasi genuen lehenengo emanaldia 2016an edo horrela, eta beste izen bat zeukan, ditzen zen autobiografikal, eta onginen poesia spoken wordeatzen bastante, horra hasi ginen, eta gerora pentsatu genuen, berriz nahi genuela gure poemak hartu eta oltzaratu, eta hortikan hasi ginen hitz esana sortzen, Izkibirridoak beka lortu genuen, horregatik dira importanteak leku hauek eta laguntza horiek, eta hortikan, ja, 2 urte eta erdi hornekin. Izen artistikoa ere aurkitu genuen, Mejillon Tigre, grazia egin zegoen, eta egia esan oso pozik gaude ze funtzionatzen ari da oso ongi. Proiektua guk espero genuena baina hobeto. Eta spoken word da, badirudi indar hartzen ari dela euskeraz ere bai, orduan pozik gaude. Nere proiektu azkenean da pixkat nere isla da musikalki ze momentutan nagon pertsonalki, ez? Da pixka bat erakusten dut nere momentu vitala musikaren bitartez. Orduan nara bai izan da nere lehenengo disko luzea eta pixkat rekopilatzen du orain arte pasadaen asko kantuen bitartez. Bai sentitzen dut ziklo bat bukatu dela eta orain beste bizitza bat datorrela kanta berriekin. Sentitzen dut pixka bat ni nire bida ari naizela denbora guztien egiten, eta gero agertzen dira proposamenak edo ezagutzen dut jende berria musikan, eta horrekin sortzen dira proiektuak, eta dira pixkat adarrez berdinak, ez? Eta bizitzako masterrak musikan murgilduta, eta ikasteko pila bat horrela sentitzen ditut. Esango genuke euskerak plaza gehiago ematen dizkigula, gure jarduna hitzean oinarritzen da. Gero gorputza sartzen da, hotsa sartzen da, baina hitzak daka oinarri oso potente bat. Orduan, euskeraz egiten dugun heinean, euskerazko eremuetara mugatzen gara, ez gara Euskal Herritik atera, baina horrek ere mandigu beste zerbait dela gure hizkuntzarekin eta egiten zerbait, momentu honetan ez dena oso ohikoa, eman dizkigu kriston plaza pila gure herrian, Euskal Herri osotik zehar. Plazak eman dizkigula euskeraz delako, baina gero ere eman dizkigula plazak ez genitunak espero. Adibidez ez genuen espero poesia eginez Sara Zuzaiaren telonerak izango ginenik. Egon gara taula konpartitzen musikariekin, jende asko ezagutu dugu, eta euskeraz egiten duna, erderaz egiten duna, orduan, bueno, proiektu batzuk ere zienak poesia. Bai, eman digu leku oso guai bat, eta guri asko gustatzen zaiguna. Egon gara 7 probintzietan. Korrika bezala. Justu hori nintzen pentsatzen, nola orain ari geran emakume gure artean hitz egiten pila bat, eta ze beharrezkoa zen. Ze lehen esango nuke emakume izatea zela putada bat, eta gainera bakarrik nengoela, eta orain esango nuke dela putada bat, ze jasatzen ditugu anekdota oso desagradableak, baina behintzat daude batera, eta dago indar bat lehen ez zegoena, eta beldurra ari da pixkat aldatzen eta transformatzen, ez? Gure kasuan guk lehen geneukan emanaldian asko rekalkatzen genuen, emakume poetak errezitatzen genitun, euskeraz, itzultzen genitun beste hizkuntza batzutatik, eta horrek presentzia handia zeukan. Batzuek daukaten morroa eta esan izan digute, zirkuito feministak eman dizkigula plaza asko. Claro, zuek zirkuito feministekin da como, ze mina komentario horre, porque azkenean deslegitimizatzen duzu lan osoa. Deslegitimizatzen duzu gaitasun bat artistikoa. Arizea esaten emakume garelako eta euskagula X plaza. Badaude plaza feministak eta beharrezkoak dira, baina ez gaude hor emakumeak garelako.
gai honekin, eta zuk aipatu duzu taldea eta hitz egitea, guk ere, bueno, han eta biak adiz ezagutu ginenean, 14 urte edo genituen, eta gaina literaturaren bueltan ezagutu ginen, eta zentzu baten beti jungera batera, eta orain gehiago, osea, azken urteetan, azken 10 urteetan inoiz baino gehiago, eta taldeak ematen du babesa. Eta nik uste dut, ni personalki, ez nuke olako boltza bat zapalduko, ni bakarrik nire poemekin. Eta taldean jutearen babesa kolektibo bat bilakatzeak eman digu, gure buruari eman digu autoridade bat. Nik uste pertsonalki bai ilusioa handia egin dit ikustea ze lan talde dagoen hemen, eta horrek animatu nindun asko hona etortzean ez eta gero berandu iritsi. Bueno, ja lehenengo pertsonak, ez? Ze pertsona dagoen hau eta sortzeko prozesu horretan pertsona hauetan konfiatzen dut, orduan bakit ondo jungo dela. Uste dut gaurko eredua adibidez, pues dela oso positiboa. Guk adibidez Gasteizen ikasi genuen eta urte asko eman genituen hemen oso gustora. Eta momentu horretan bat egon Oian Eder kulturetxea adibidez. Eta ni asko egondakoa naiz hor, ikusle bezala, eta gero ere bai, autobiografikalekin poetak maiatzean ere egon ginen, eta oso importanteak dira plaza horiek. Eta holako espazioek emateizkizute plazak, holtzak, eta batez ere kultura jasotzeko eremuak dira. Holako lekuek izan beharko lukete etxea sortzaileentzat, ez? Bai erakusteko egin dutena, eta baita ere sortu ahal izateko, ezakit, zer, hori da, beka, diru laguntzak, espazio lagapenak. Ni beti esaten dut, erabaki bakoitzaren atzean dagoela pertsona bat, eta askotan ni nator Donostitik, ez? Eta Donostin bai ikusten dut dago eremu publikoa, eta gero dago daba. Eta jazta, ez dago tokirik, ez? Eta horri ikusten dira nola aukerek duten pixu ikaragarria. Eta naiz eta espazioak izan, gero barneko hori dago oso oso mugatuta askotan, ez dutelako nahi. Askotan gauzak txikiak edo eraldatzaileak pasatzea espazio polit askotan, ez? Etorri zedan lehen eta gainera begiratu dut Googleen izena ondo ikusteko. Eta, Kate Tempest, igual un poco de cajón, ez? Baina, zan super kuriosa zegoen bera, eta gero beste guztia zian como hombretones, plan muy heavy, osea, dana zan como hilera bat hola, y digo, ostras, es que da bakarra igual, ez? Pixkat ezberdina edo. Eta gero orain etorri zait Castillo Suarez. Kate Tempest izan daiteke bat. Bai, gainera ustez mundu mailan ez, pixkat ezagunena dela, eta bai, bere lana ezagutu dugu. Eta gero, emanaldian esaten dugu, referenteak bizirik daude eta gure gainen puntan bizi dira, eta pixkat referentzia eginez, gure referenteak gertu daudela. Egia da leku askotatik edaten dugula, eta ez bakarrik poesiatik. Hori ere aipatu dugu, ez, kantak abeslariak izan daitezke, eskultoreak, marrazkilariak, denetarik. Eta okurritu zaigu esatea, gata-katana izan daitekela ere horietako bat. Ez dakit erreferentea den, baina uste dut zaren erreferenteetako bat, edo bintzat nondik edan duen, hola esaten da ez. Benito Lertxundi etortzen zait, behin entzun nuen kantaren bat, edo nunbaiten irakurri nuen zerbait, eta iruditu zela, ez dakit, euskal tradizioaren zati bat edo hortzegola, eta hori izango dut. Eta nik uste dut trampa egin dudala, edo bestela amestu dudala, baina noizbait entzun nizula esaten, Elena Setien zela zure, ezakite referente bezala aipatu zenun, baina harreman auki zenula berarekin, hasi zinenean, zer, eta gainera lotzen zaituztet ere, universo propioa daukazu persona bezala, eta nire ustez hori. Niretzat, aipatu dituzu bi izen direla oso zutabe garrantzitsuak nire bizitza musikal hontan. Benito da niretzat maixua, Benito eta Olatz, zu gazti izango nuke, beraiekin ikasi dut dakidan asko. Eta erreferente da pixka bat hori ez, ezagian nahin beste musikalki, baina bai egiteko moduan, eta pentsatzeko eran baita ere. Eta Elenarekin ireki zizkidan berak
ate oso handiak, lehioak eta dana. Osea, izan zen, deskubritzea derrepente nola posible zen kantuak egitea, ikusi nuen bera violinista batekin jotzen eta galditu nintzen pasmada, oso txikia nintzen, eta hasi ginen kartak batak bestari bidaltzen, demoak bidaltzen izkion, eta berak eman zian pixkat autoridade hori ez, lehen komentatu dezuena. Eta 12 urteko neskato bati, kriston aukerak eman zizkion bide bat hasteko, hasi oso eskertuta. Nik referentei buruz eta esaten duzun hau, nik ustut, eta ni behintzat oso konstiente naiz bat, eta esango nuke gu, hemen gaudela ere jende bat oso eskuzabala izan delako gurekin. Eta hori ere oso importantea da. Ez da inorri iristen bera bakarrik gauzak egitera, eta referente da miresten duzuna eta gainera ateak zabaltzen bali badizkizu, eta esaten badizu begira mundu hau hemen dago zure zai, superguai.